Bueno, hasiko gara. Lehenengo, mila esker, etorri. Pozgarria da interesa duen jendea eta gai honetan ikustea. Eta gauza gutxi esango denik. Bakarrik Hernani Errotzaren dinamikan barruan antolatu ditugula 3 hitzaldi. Bat gaur Josek emango diguna, Iruña Beleiako kontuarekin. Bestea Josun Baitz, Narrarte, egingo duena. Eta azkena ja maiatzan, Idoi Arrieta ekarriko dugu, Gipuzkoan 1200 kontu horrekin bere ikuspegia edo ematera. Beste gabe Tomasek, egingo digu gaurko hitzaldiaren aurkezpena. Bueno, hitzaldia izena da Iruña Beleia aztarnategi eta auzi baten historia. Eta hizlaria, Josutxo Mendia, Iruña Beleiako historia eta Katalunia guztiak oso ondo ezagutzen dituna. Beste gabe. Bueno, Tomasek esan du bezala, Iruña Beleia martxaneko kide naiz, eta aztarnategi honetan urte batzu amazkiuz, hilabetero bisita gidatu bat emate bertan. Ez dakit zuen ontzat, Iruña Beleia Gasteiz aldamenen dau, 9 kilometrota, Langraitz herrin, Bilodas eta Tres Puentes tarte hortan. Horrez, Zadorra erreka da, hor ikuste duzuen hori, eta muino batei buelta emate dio meandro bat, eta hor dau kokatuta. Hiri hontan, historia pixkat egingo dugu, hiri honen histori pixkat, eta Brontze Aron hasiko litzeke bertan jendea bizitzen. Kristo aurretik 1200 urten, topatzen dituzte aztarna batzuk, eta gero Burniaro guztintzear, Kristo aurreko 1000 urteko hortan ere, jendea bizi da, eta Karistiarren hiriburu bezala kontseatze da. 55 hektaria inguru hartuko lituzke Karistiar herri honek. Hemen mapa ikuste baldin badezue, hau Zadorra erreka da, meandroa, beltzez dauna, eta Karistiar herrik hartuko luke Onuntza bitarte. Arkiz menditontorra eta 55 hektaria. Burniaroko herri bat izateko ikaragarri handie da. Hemen Gipuzkoan ezautzen duen handina Intxur izango litzake eta 18 hektaria ditu. Apenas industuta dau Burniaroko herri hori, apenas ez, batez, esateatio. Eta, Karistiarrak aitatzen ditugunen, Karistiarrak Euskal Leinutako bat izango, Euskal Leinutako bat zan. Bakizue, gaur egungo hegoalde honetan, Autrigoiak, Karistiarrak, Bardulok, Baskoiak, Jazetanok eta tribu garrantzitsuenetakok gaur egungo Akitanian egongo lieke kokauta. Burniar herri hauek nekazarik, abeltzainek eta komertzioare bazuten, eta batipat herri gerlarik ziren. Eta bere muino hauek danak arresituta egote zen. Intxurra itauden leheno eta Intxurrek kasu 3 arresi linea ezberdin ditu. Hemen ikusten da, hor atarrezamentu batzuk eta terrenoa jute baldin batzea ikustezu, atarrezamentu batzuk eta badela, arresik izan zitezkena, baina esaten bezala industu bedagori. Onutza Burniaroa bukatzen daneran erromatarrak iristen die, Nafarro parten sartzen die gerra sertorianak eta baliatuz, erromatarren arteko gerra zibile baliatuz, Sertorio eta Pompeion artekoa, 70. urtea Kristo aurretik, gutxi gora bera, hoie bukauta gero eta Julio Cesar eta Pompeion arteko beste gerra zibile pasata gero 55. urtean Kristo aurretik, hartza dituzte bai Autrigoiak, Karistiok eta Bardulok. Hemen burruka aztarnek eta ez dago industa eta ez da topatu, baina adibidez hemen Gipuzkoan badakiu Burumendin adibidez, behasain gainen daun mendin, suposatzen da eta baina industuko du berritzea urten hasita, kampamento militar da avanzada bat topatzen dela erromatar garaikoa. Erromatarrak esan bezala, Onutza 40. urtean Kristo aurretik gutxi gora bera iristen die eta menden hartza dituzte.
Aldiz iparralde parte hortan Julio Cesarre garaitzen ditu, bertako euskal leinuk 51. urtean egiten da gudun. Eta era mendeatzen ditu 27. menden Kristo aurretik. Urten Kristo aurretik, barkatu. Erromatarrak iristeako, leheno onutzaino edatuko zen hirie, 45 hektariakoa, goi imperion, 120 hektaria, 126 hektaria kalkulatzen zaizkio gaur egun izango lituzkela hiri horrek. Behaldiko hirie da. Arkeologon esanetan, penintsula ipar parte honetan, Tarrakonensis esate zaioneko hortan, 3. hiri haundinetakoa izango zen, Zaragoza eta Tarragona ondoenen. Hiri edatuko litzeke onuzko karretera ondarte eta gero errekak ere nolabaiteko mugaiko luke, baina han ikuste zuen herriue Tres Puentes da. Eta Tres Puentes 3 zubi ez da bertan, berez rasponten da, latinez da izena. Zubiz bestalde esan nahi du, osea nolabaiteko afuera izango ziren garai hartan ere. Erromatarra etortzen dienen lehen 2., 3. menden. Oso hiri garrantzitsua da eta hiri garrantzitsu batek dauzken infraestrukturak ere topatzen die bertan. Teatroa izan litekena, 2 kokapen ematen zaizkio, Eliseo Gilek hemen ematen zion kokapen bat, beste batzuk esate dutean daula, guain haituko zenuten notizitan ere, guain dela ez denbora asko nola esan zuten zirko erromatar bat topatu zutela bertan, hori hemen egongo litzeke, onuzko pabelloen arte, hemendikan onuntza 280 metro, 300 metro luzera hartuko lukentzea izango zen, eta 5.000 launentzako graderioa eukiko lukena arkeologo batzuk esate dutenez. Eta bestelako tenplok, behaldiko merkatu topatzen da hemen, eta etxek eta pilo bat topatzen da. Biztanlerin kalkulatzen diote garai horretan, lehen 2. mende horretan, 10.000 launeo biziko ziela bertan. 10.000 launeko hirie oso hiria handia da. Garaiko behintzat. Eta gero ondoenen, hiri hori, 4. mende hasieran harresitu ite dute. Ordu bitarte harresirik ez dago. Eta hemen grisen ikuste duzuen hori, gune hori harresitu dute. Eta 126 hektaria izatetik 11 hektaria izatera pasatzen da hirie. Osea, gainbera izugarrizkoa jasaten du honek. Hiri izatetik, herri txiki bat izatea pasatzea. Zergatik gertatzean hori, hori imperio guztintzear gertatzen da fenomeno bat da, nolabait ere, terratenientek, posesorek esate dana latinez, horiek beraien etxalde egite dituzte eta nolabaiteko feudalizazioa hasten da garai horietan. Jendea atxiketze dute beraien etxaldeta eta gero protofeudalizazio, esango litzakena, hasten da sortzen mende horietan. Kuriosoa da, ordu bitarte hemen soldaduik ez dau, harresi egitekin batera, Kors Primera Galika dekelako soldadu limitani batzuk ekartza dituzte honutza, 600 soldadu, eta hemen asentatza dituzte. Hori gutxi gora bera hirin historia, infraestruktura urbano guztien lehen esaten duna galdu egiten do, hori harresin oso ondo ikusten da, harresi egiteko hirie arrobi bezala ibiltze dute, eta gaur egun egaindikan ere harresia zuatzela, kolumna zati, kapitelak, eta horrelako elementu pilo bat topatzen dituzu bertan. Horre esan nahi du, hirie harresi bezala erabili dutela, hirie arrobi bezala erabili dutela harresi egiteko garaien. Eta infraestruktura urbanoa esaten dizuen bezala galdu egiten du. Ur depositok eta topatzen ditugunak, arkeologo topatzen dituzte ja 5., 4. menden, zabortegi bezala erabilita zerela, osea, ez dau ur horniduraik ez dau, teatroa eta guzti hori deseinduta dare, herri bat bihurtzea eta 6. mendeako suposatzen da hiri hau hustu egiten dela. Gero 13. menden encomienda, Caballeros de la Orden de Malta dielako, encomienda de San Juan edo egiten dute hor, monastegi bat, 19. mende bitarte zutik dauna, eta los señores de Iruña ere leinu potente bat erdiarone suposatzea dorretxea bertan zutelatz. Legenda batek esaten donez, beraiek aberastu omen zien bertan altxorra handi bat topatuta. Eta izan daike espoliatuta hortzen guztie. Hori
historiari dagokionez. Inorrek ezer nahi galdetu nahi baldin bado, nahi eten kuidatu ipe, Baina, historiz aparte, aztarnategi honek bestelako zea bat, behiatzeten, polemika bat badauke, eta da bertan topatu ziren hainbat grafito. 2005, 2006, 2008 bitarte hortan hainbat grafito esanguratsu topatzen die, grafitok esan behar da aztarnategi honetan beti topau izan diela, ja 19. mendeako industen hasi ziren, aita Berastegin eskutik, gero Gratiniano Nieto, 50. 60. hamarkadan, ondoren Elortza arkeologok ere industu zuen 75. urtean, eta azkenik Eliseo Gilek eta bere taldek Lurmenek 2002tik aurrea, Eliseok leno udako kanpainatan, eta 2002tik aurrea urte guztintzear industuz jarraitu zuen hor. Baina, bueno, leno erakutsi dizuedan mapa horretan, ikusten da horiz darena die grafitok eta topautako hainbat sondeo Eliseok eindakok, aztarnategi guztintzear, beste die beraiek industutako etxek, hau Cuerpo de Guardia izango litzakena 3. eta gero 5 eta 6 bi domus die, bi etxe handi, eta bestea tenploa izango litzake. Eta berdez ikuste dien gune die azalen topautako pieza grafito zituztenak. Bueno, grafitok prentsaurreko bat emate dute 2006-en esango nuke dela, barkatu ez, 2006-en guztet, eta aurrena latinezko grafitok aurkezte dituzte. Baina zurrumurru badare, euskaraz badarela, izan 32 esaldi topatzen die bertan euskaraz idatzetakok, eta hauen aurkezpena egiten dute Eliseo Gilek, Enrique Norrek, linguistak, hilda dagoeneko, eta gero Gorrotxategi hizkuntza indo-europarretan aditu edanak. Baiezkotzat jotza dituzte 3 horiek, ostiral baten dute prentsaurreko hori, eta zen izango da sorpresa, asteleneako Gorrotxategi faltsu diela esaten dola. Asteburu hori Pirineotan pasata gero, San Pablo en el Camino de Damasco, iluminazio bat dauke eta ja faltsuk die. Behaldiko zalaparta sortzen da, bai medio akademikotan, bestelako sare sozialetan, Terra Antigua, Celtiberia eta horrelako sare guztietan, eta faltsutzat jotza dituzte. Hor dau zalaparta hori, eta 2008 Arabako Aldundie eskuz aldatzen da, eta Lorena López de la Calle jarriko dute kultur diputatu gisa. Emakume honek erabakitzen du Komisión Zientifika asesora bat osatu behar dola, grafito hauek beretazko dien edo faltsu dien ebazteko. Eta epe bezala jartzen die 2008ko azaroa grafito, norberak bere bazpena eman dezan. Kuriosoa da, danak Euskal Herriko Unibertsitateko kide diela aditu horiek. Eta txosten guzti bere esku euki aurretio, erabakitzen du grafito hauek faltsu diela, aztarnategia izten du, bertan daren kaja guztik bibatera eramaten ditu, 70 piko kaja, grafito eta bestelako pieza pilo batekin garbitubeko piezakin zarenak. Eta bide judiziala zabaltzen du, Eliseo eta Eliseoren aurka. Hor daude batzu, Núñez, Gorrotxategi, Lakarra, aditun arten, Madariaga beste batzu badare, eta hauek ebazte dute faltsu diela. Baina nik esango nuke, beraien nagusitasun frogan oinarritze dute guztia. Era simple baten esplikatzeko nagusitasun froga zer dan, da nik gai honetaz asko dakiten ez, eta hemen topatutakoa bat ez datorrenez nik esate detenakin, hau ez abenetazkoa. Hori da, ebiltzen den proa bakarra. Ezezkon kontra bezala, badare beste hainbat aditu, baiezkon alde egite dutenak. Eta nik bat aitatzearen hor bigarrena dauna, Eduard Harris aitako nuke. Eduard Harris da gaur egungo arkeologiaren, metodo arkeologikoaren atxe.
estratoz, kuadrikula bat erabiliz, eta industen da, bere metodo jarriz da eskabazion delakoa. Eta hau aztarnategia juntzan zalaparta guzti hau sortau zanen, da beak itzentziz esan zon adibidez, oso ondo industrazio laue, eta Eliseo Gil gauza baldin bazan, horren besteko falsifikazio horren gai ezberdin eta ziteko gauza baldin bazan, zigortu ez, baizik eta doktor honoris gauza bat eman bartzaiola. Baina bai batzuk eta bai bestek nausitasun froga baino ez dute erabiltzen. Guretzako grafito hauek laborategia eraman behar die eta proga arkeometriko bitartez datatu egin behar die eta jakin behar da noizko dien. Eta hori egitea dau. Bueno, epaiketa bat ematen da, epaiketa bat ematen da, eta epaiketa hortan zehar oso gauza kurioso gertatzen dira. Adibidez, prentxan ibili izan grafito bat oso nabarmena dana, hau da. Hau izango litzake topatzen da lehendabiziko kalbarioa. Mundun topatzen da lehendabiziko kalbarioa. Ikusten da, Jesu Kristo izango zana, beste lapurrek, Ama Virginet, batekena. Eta hau esate dute faltsu edala, zer rip irakurtze omen da Jesu Kristo gainen. Eta, karo, hori ezinezkoa litzateke, zerritar requiem in paz, descanse en paz. Eta berpiztudan pertsona bati descanse en paz, ez zaio inola jartzen, eta hori gainetio erdiaron sortutako formula bat da. Baina epaiketan zehar, Arabako restauratzaileek, bibateko restauratzaileek epailen aurren deklaratu zuten, inundik inoa ez zola rip jartzen hor, mikroskopion behidatu ezkeo, 3 santutasun marra diela, zarrakala dauzkienak eta begia rip emate diotenak. Baina mikroskopiokin behiratu ezkeo, inungo dudaik ez daula, hoi santutasun marra diela. Santutasun marrak die, edo indaizke gehiago gaido ituta beste aura batea hola borobil bajartzen zaiena santu gainein, edo bestela 3 marra. Kasu honetan 3 marra die. Beste, hori epaitegin aurren esan zen. Madariaga Euskal Unibertsitateko kimikok esan zon, faltsu ziela pegamentue topatzen zala grafito hauetan. Eta esan zaion, baietz, pegamentue arkeologo guztik ibiltza dutela pieza bat ikustu deunen bat datorrela ehasten dalago. Orduan esan zuen, bai, arrazoia zuen, baina kaka botata zion. Hemen prentxan ibilizan adibidez, Descartes jartzen zola. Ikuste zuen hemen, Seneca, latinez bi txotxa, goi imperion behintzat bi txotxa zienen bezala irakurtzea, Seneca, Sokrates, Virgilio eta Descartes. Baina Descartes ez da irakurtzen, baina danak esan zuten Descartes azaltze zala. Haure, Nefertiti esaten zuten konbentzionalismo bat zala, eta oso garbi geratu da 19. Menden arkeologok asmotako konbentzionalismoa baino ez dela, eta oso garbi geratu da hori ez dela horrela. Nefertiti berez da Akenatonen emaztea, eregi bat sortu zona Egipton, jainko bakarra atontzala esaten zuen Akenatonek eta bere emaztea. Orduan hauek hiltzienen Amonek atzea buelta indarra hartu zuen, ezabatzen beraien izena saiatu zen ezabatzen alde guztitan, damnatio memoria esateanekoa. Eta baino alere Nefertitin izena bai Amarnan beraien hiriburun eta baita Erroman eta gero 2012 Turkian beste eskabazio batzutan ere topatu izan da. Beste argumento bat ibiltzen zutena, lakarrak ibiltzen zuena, artikuloa azaltzen zala grafito batzutan, hemen lurra eta sua jartzen do, eta artikuloa euskeraz 10. Menden hizkuntza erromantzetatik eratorritako gauza bat dela. Ni ez naiz filologoa eta ez diot hori diskutituko, baina lakarrai esango diot begiratzeko, hor Leonor Respuentes ikusi deu, eta bertan topatu zen 19. Menden erromatar garaiko lapida bat lehen mendekoa, txikia eta ilunak bere senarra eta sui ezanai eskenitakoa. Eta nire euskera paletio txikia eta ilunage artikulokin irakurtzen ditut nik, baina bueno. Beste zea bat ibiltzen zana faltsutasunen alde, zan grafito guztik beleia ubekin idatzita azaltzen zala eta ezinezkoa zala erdi aronja dagoeneko beleia itatzeanen bekin idazten dela. Eta bezala, frantsesak ite duten bezala, hozkotuko zanez eta euskalduneko fonema hori ez daukeunez, ezinezkoa zala
beleia hubekin idatzita egotea. Berriro esango ez naiz filologoa, baina nire amona ordizikoa zen eta euskeraz nik uste nahiko ondo moldatzen zala, eta arek Villafranca ikustezon eta herrin izena idatzi bartzuenen ube handi batekin idaztezon arek ere. Gero topatu zen, beleia idatzita aldare hau aparkamentun 2012 garren urten. Polemika guztita gero, Gorrotxategi jauna ezan gauza izan ez ratifikatzeko gero. Bueno, beste hainbat argumento eta ibili izan die. Grafologi proba, adibidez, Aldundik 60.000 euro gastatu ditu, juizio baino lehen gastatu zituen, demostratzeko grafologia bitartez Eliseo Gilen esku ez ziola bertan, faltsifikazio hauetan. Ertzainak epailen aurren deklaratu zuen ezinezkoa zala horrelako soportetan idatzitako gauzai grafologi proba bat egitea, beraz alperrikako proba bat zala. Zertan oinarritzen da sententzie? Grafito horien gainen metal modernoan arrasto gaudela. Bueno, ez dut esan leheno, grafitoa berez da idatzitakoa. Soporte zeramiko edota ezur edo birrion gainen edo idatzitako horri grafitoa esate zaio. Metal modernoan arrasto topatzen diela. Hortarako pieza batzuk eraman zituzten Instituto del Patrimonio de la Cultura de Españara, IPC-era, eta geologo baten Navarro jaunak intzizkien probak, eta bai, 20 piko metal modernoan arrastoak topatu zituen. Ni eskabaziotan eta gazte garaien aitutakoa naiz, eta esan dizuet, edozein eskabaziotan topatutako piezak metal modernoan arrasto dituztela. Ze lurpetik ateratzen zuen zehose zikin egotea. Orduan, batetio edo gomazko zepio batekin pasatzen zu eta prioritanoa arrasto gutzitiozu. Arrasto handigo baldin bada, behar bada alambrezko zepio batekin pasako diozu eta alambre utziko diozu. Bisturi ere ibili daike konkrezioak usteko eta altzairu ustea, baina eske hor gizon honek topau zituen metal batzuk falsifikazio egiteko ezertago balio dezuena. Tarten zeon urrea, aluminioa, latoia, bueno. Dena den, Albizuk, defentsako peritok, beste geologo bat, nire herrikoa dana, bezaindarrak, galdetu zion ea lekuko probaik hartu otezon. Lekuko proba izango litzeke, adibidez, Aztarnategi erromatar bateko piezak hartzea, han aldamenen dago Arkaia adibidez, Gasteizen, eta ikustea pieza horien metal modernoan arrasto dituzten ala ez. Hala balitzeke eta beretsuk baldin badie eta kantitate beretan horrek ez liguke ez probatuko. Santzon ez hola hori aintzat hartu, eta bueno, hori aintzat hartu ez baldin badezu, ea kontraste probaik egin ote diozun hauek. Kontraste proba izango litzeke, hartu zeramika pusketa bat, garaikoa, han milaka dare, eta guain eskabara sartuta gero lurren nunaitio topako itxuzue, nire izena jartzea burni bat hartu eta josetxo idaztea. Eta ikusi ze kantitate burni uste hon horrek. Eta ea hori bat datorren antopotako piezakin. Navarro jaunak esan zon ere, ez zola kontraste probaik egin. Kontraste proba horietan gutxienez 10 bider arrasto gehiago topatzen da. Josetxo jartze doneko pieza horretan. Hori aintzat hartuta, epaile Eliseo Gil zigortu zon arduradun gisa. Ez faltsifikatzaile gisaz, ez dute, esaten dute faltsu diela pieza hauek, baino ez dute konkretatu zeinek indon falsifikazioa. Baina Aztarnategiko responsablea zanez, beraz zigortzen dute. Errekurrituta da hau konstituzionalea, baina hor goatz. Honen aurren, ez gaizkinoa, barkatu. Zergatikan gertatzean hau izan daike galdera bat. Eta guain arteko gauza die gertautakok, eta hemendik aurrean nire iritzik die. Eta nik bi arrazoi nagusi ikuste ditut hemen hau gertau alizateko. Batetio Euskalduntze Berantiarren teoria, pixka ez baldin bagizue Euskalduntze Berantiarrak era labur baten esate hona da, erromatarra konutza iritsi zienen, Nafarro ego erdialdea eta komunitate autonomo aska delakoa, ez ziela euskaldunek, baizik eta zeltak ziela. Eta gero 6. menden Akitaniatik eta etorritako jendek euskaldun duen gintuela. Beraz, ezinezkoa da, Iruña Beleian
euskal idatzik topatzea, 32 esaldi euskaraz idatzako topatzea. Ezinezkoa litzateke, zezeltaz izango lukete horiek edo latinez ondorenen. Netzako horrek ez dauke zankaik ez buruik teori horrek, zeak esango dut ba, inguruko toponimia gehiengoa euskeratik enteditzea. Badakigu movimentu poblazionalik ez dela egon. Izan ere hor aldamenen aldaietako aztarnategin, hor daude 6., 7., 8. mendeko ehorzketak, erez gerlarik izango zena elite militar del país izango zena, eta horiek dentina probak inda gero ebatzi dute zea diela. Bertan jaio, hazi eta hildako jendea. Ez da inundikan etorri, bertako zien. Beste alde batetio, hilarri pilo bat dare Akitania guztintzear eta baita hemen Aragoi, Nafarro, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Soria, La Riojan, Cantabria bitarte, euskal jainko eta pertsona izenakin. Hain zuzen bat leheno aitau dizuedana, Iruña Beleian bertan. Beste alde batetio oso gauza kuriosoa da, ze, karo, 6. mendeako ok latinez izango zuten, ja ez zuten inungo hizkuntza zeltaik izango, eta prestigio hizkuntza bat bazterratu izatea, prestigio hizkuntza ez da beste bategatik, ez dauke zankaik ez buru, mundun ez da sekula santan gertatu lakoik. Bueno, hainbat proba dare, Euskalduntzen berantiarra alde bat zeutenak. Baina, behaldiko indarra dauke honek, eta adidez, catedrático perpetuo de la Real Academia de la Historia de España, osea, akademi gorena danak, Almagro Gorbea da. Eta horren Euskalduntzen berantiarraren defendatzaile sutsue da. Eta diputaziotan ere behaldiko indarra dauke, horren famatu egin zen Santana jauna bere dokumentalakin Una historia de Baskonia, gaur egun da jefe de patrimonio de arqueología de Bizkaia. Behasain esatenik, Gipuzkoan Mertxe Urteaga daukeu, faltsutzen alde izan dona buru belarri eta bere Oiaso museon ere oso gauza nabarmenak. Honek adibidez, beste argumento bat ibiltzutena esateko hemen Euskaldunek ez ginela, izango, bueno, Hernanin bai, baina izango zen, Leizaran bitarte, arrespilak zerela, Burniaron zehar. Eta Leizarandik hauntzkaldea ez, orduan kultura ezberdinetako ziela. Nik laune dauket, arkeologo, megalitismo oso aditu edana, Josea Mujika, eta horre Karalarren bi arrespil topatu izan ditu, muga horretatik onuntzago, entzian ere topatu egin dela 2 urte soiubenez oiz mendin ere Bizkaian topau zien, eta arek esatezen bilatze ez dekena ez deka aurkitzen. Baina arrespil horiek onuzkaldeare topatu izan die, eta ez dute hori urteak adibidez ez du bere iritzi aldatu horri buruz. Edo ez du esaten behintzat. Bueno, hori bat izango litzake Euskalduntze berantiarrena, eta gero beste arrazoi funtsezko bat hemen gertautakoa ulertzeko, netzako die hor euskal filologon afera, eta batipat Lakarra eta Zaina izizketan. Eta Lakarra jauna berta beak esate do, azarnategia iritsi zala zalapartau zatu zanen, eta hitzezi zer da esangoet, le pedí a Eliseo Gil me enseñase una de las muestras, muy amablemente me las enseñó y en el momento pude concluir que no estábamos ante un problema filológico ni histórico, sino ante un problema policial y judicial. Momentu erakizunarek haie faltsutziela zergatik, bere teorikin bat ez datorrelako. Beak inda dauke, aintzin euskera nolakoa beharko luken izan, eta hor topatzen den euskerak hankazkora jartzen du bere teorie. Horren aurren ze eskatzen dugu? Eta parkauko diazu pixkat. Horren aurren eskatzen duguna die 3 proba arkeometriko itea. Proba arkeometriko esateitutenen laborategi egin itedien proba batzuk egitea izango zen. Bat, hor ikuste duzue hori lurra eta sua jartzen do, eta arreilu baten daudi idatzita. Eta oso sakona die letrak. Behin arreilu bat, arreilu egosita dago, behin egosi dezula, buztin egosi dezula, ezinezkoa da horrelako letra jarraituk eta sakonak eta borobilduk eitea.
hori egin behar dezu arten buztine danen. Eta hor eskatzen duna da termoluminiszentzia proba bat egitea. Termoluminiszentzia proba batek ebazteo noiz egosi izan den buztin hori. Zehaz mehatzen mate dio data. Orduan, esate baldin badio, arreilu hori guain dela 1800 urte egosi dela, hori datzetako 1800 urte ditu, bai ala bai. Hemen ezurren Nefertiti jartzeo. Eta, bueno, berdin zait behaiek esate zuten bezala, konbentzionalismo bat dan, ala ez. Baina hor, karbono 14. proba eskatzen dugu eitea, ze ezurrek kolagenoa dauke. Eta behin animalia hiltzen dela, kolageno hori galdu iten du ezurrek. Eta 300 urtetan, erabat galdu itea eta kristaldu iten da ezur hori. Beraz, saiatze baldin bazian bertan idazten zartatu ite dezu ezurre. Ezurrek animalia hilberritan egin beharra daukezu idatzi hor. Beraz, karbono 14ak 50 urte gora bera emango diu fetxea noizkoa dan horrek. Eta azkenik, hor ikuste duzu, hor beste grafito horretan jartzen du neu 12 ur eta hemen jabetze baldin baziate estalita dau. Urt eta ez dakik uze jartzen, tu, iru, hau erdi estalita dau, izango zen reba, tu, neu. Oie konkrezio kaltziko die. Konkrezio kaltzikok die estalatitak eta estalamita prozesu... Galdera bat, Josetxo, Bai. esplikatzen hori zera, hau eskatzen dezutela itea, ez? Bai. Proba termo... Arkeometrikok, bai. Karbono 14 eta segatik eskatzen dezute hori egitea. 20 urteko epaiketa bat izan da. Bai, baina eske, 20 urte eta gero, gaur da eune, oaindikan inungo proba arkeometrikoik ez zaiela hain. Leheno esaten nun bezala, egon die txosten batzuk, Lakarrak, Núñez, hainbatekin dituztenak, eta esan dute, nit dakitenen arabera hau faltsue da. Osea, hogek izan da epaiketa oso luze bat, Bai. eta froga hauek, denok ezagutzen ditugu, karbono 14, probas arkeometrikak, ez da egin denbora guzti honetan. Ez da egin. Hori esplikatu. Eta horregatik eskatzen dezute, bai, eta oso tristea da, epaituk eskatzen zola proba horiek egitea. Eta ez dituztein, eta gaur da eune ez dakiuna zergatik ez dituztein. Esango dizuet, guain dela 2 urte, Arabar diputatu, kultur diputatukin eukitako bileran arek esandakoa. Bukatzeko, hori termoluminiszentzia probak esate du noiz egosi dan, honek esate du noiz idatzi dan, gutxi gora zurre noiz hiltzan animalie, eta beste honetan, karbonato kaltziko hori, estalatita, estalamitan prozeso berdine dela, hor baldin badau, eta hori benetazkoa baldin bada, eta laborategi batek ebatziko doi benetazkoa dan ala ez, karbonato kaltziko hori, dudaik ez dau benetazkoa dela, hori danak onartzen dute, azpin idatzita ebat baldin badau, karbonatoa gainen pilatu baino lehen idatzitakoa da, beraz ez da atzo idatzitakoa. Guain dela 1000 urte baino gehiago idatzitakoa da. Eta suposatze dugu hor urte jarri beharko itula. Bi txotxa beharko luketela egon hor. Baina laborategi batea eraman eta zea. Bueno, jarraitu dugu hau eskatzen, proba hauek Aitorra esatezten bezala urtetan zehar. Azkeneko aldie bilera bat euki gendun Arabako kultur diputatukin, Ana del Val izeneko emakumea, eta bilera horretan ere, bileran hartu gintuen eta aurreneko gauza esan ziona izan zen guztion eta zaztu egin behar ginela. Fase berri baten geundela, eta 4,4 milioi euro zeuzkela aztarnategi industeko, datorren urten bukauko da epe hori, eta danak arraun inbarra gendukela zentzu berdinen. Erantzun genion, ezetz, aurrena usteldutakoa garbitu barren daula, eta behin zaurie garbitu, eta sendatu ondoenen eraiki leikela gainen, baina bitarten ez ustelen gainen eraiki ezkeo hori erori iteala. Eta jakiteko beretazko keo ez dien, behak esandako laborategi batea eramango genitula hauek, bion arten erabakitako laborategi batea eramango genitula probak, 32.000 euro ziela, 4,4 milioi baldin bat zeden destinauta aztarnategiako 32.000 eurokin hau argituta ziola, eta ezezkoa esan zion, ezezko borobila. Eta galdetu genion, baina zergatik,
erantzuna izan zen, baina zu ze ustezu, diru publikoa nola nahi ibiltza daula, eta, bueno, arazoa diru baldin bada, gu gure aldetio jarriko dugu, erabakiko dugu bion arten zela oteita eraman, eta geu jarriko dugu dirue, eta probak egin, ez, zergatik baino, epaiketa bat egin da daulako. Baina, bakizu zertan oinarritzean, ez. Eta azkeneko erantzuna izan zen, cuando yo lo considero oportuno, si lo considero oportuno, haré lo que considero oportuno. Osea, alde izan hemen dio. Hori da, gaur egun gauden egoerea. Eta horretaz aparte, bestela, hau jartza baldin badiak, beste arazo bat daukeu gaur egun Iruña Beleian. Eta da, guain dela 15 urte txikiziokin hasi ziren, eta arestio etenik ez dauke. Eta joan daneko 2 urteotan izan da izugarri bertan egin duena. Guain, egarri ditut hemen argazki batzuk ikusteko aztarnategin egiten nahi dena. Eta, bueno, hau izan zen, esan dizuet, hor Komisión Científica asesora hori montau, eta hau Núñez jauna da, izena ez naiz goratzen norbaite, Julio Núñez ez? Bai, hau jarri zuten aztarnategiko arduradun gisa 10 urteako. 2010-etik 20 zeuken zehain da. Eta aurreneko lana egin zona, lehen dio fotografia aerion da oso ondo ikustezan zer egon zitekenan, merkatue, eskabadora ikustezu zenolako eskabadora puskea, eta ikustezu ze sakoneran sartu zon 6.000-7.000 metro karratu birrindu intzitun. Aurreko golpen, horrai da gizona zela parta baten. Eta, bai, eta epaitegita jo gendun, bere garaien hori egiten aiziela, eta epaitegin erantzune izan zen, ez ziola motiboik hau salatzeko, ze axaleko lurre baino ez zila kentzen nahi. Tierra de remoción, esateana. Arkeologian onartuta dago, lehendabiziko 30-40 zentimetro lur, eskadorakin, makinariakin kentzea. Ze suposatze da, lur hori moitxue daula, bai goldea pasata, bai animalik ibilita, eta kontestuz kanpo topauko lieke hor topatzen dien piezak. Ordu lanak arintzeko 40 zentimetro kentzea ondo da, baino esango dira zuek 30 edo 50 metro karratu dien, zentimetro dien. Gaur egun gaitik jute ziate, eta han daun lubakie nahi petxua baietz zait. 50 zentimetro baino gehiago badie. Hoi 2010 nintzuen, da epaitegitazio erantzun hori jaso gendun. Geo ondoenen 2015-en Elespuru izan arten beak ematen zituen bisita gidatuk, eta hau Errosotegien etxea da, bertan dauna, eta hau oso garrantzitsua da, hemen hor ikuste zuen kanaltxo hortan topauzien 2. mendeko hainbat grafito euskeraz idatzitakoak. Kolore izenak izango zienak, Beta, Aros, Gori, holako hainbat, gero famili izenak aitatzen dituen beste grafito batzuk, Mona, Reba, Saba, holako batzuk, hoi kanaloi hortan topatu ziren. Eta pixka goraxeo, ja 2. mendeko beste grafito batzu tematika kristauekin. Leheno erakutsi dizuetan Kalbarioa, beste arrailu bat adibidez jabe geureata, jartzen duna, atxegunen hasiera izango litzekena, horrelako batzu. Azken afarie, eta, bueno, Eliseok eta hor beste zati bat utzi zuten eskabatu gabe. Zergatik, suposatuz, hemendik urte batzuta teknologia hobea egongo hala, eta metodo ez horren inbasibokin igual industria badau, edo metodo berrik eta baldin badar, eta uste diet zati batzuk industu gabe. Zer izango zen sorpresea, 2015-en, Elespuru berta idatza egon, horrelako lur zati bat, sala honen txikixoa, baina alamuzko zeuze, eskabadoragin zeutazion, eta hango lur pilo guztik, ez die, 100 metroa edo botata. Epaitegita jozan behize, eta esan zion ez ziola, salaketako arrazoiik, izan zen erantzune, ze jardineri lan batzu baino ez ziela, belarra ereiteko lana baino ez ziela haiek. Kuriosoa dana, eta hontan arkeologoa ez naiz, baina baserritarra bai ofizioz,
eta eskaladorakin eta bendun belarra ez da ere egiten. Holaxe esabizuet. Eta jarraitu egin dute. Oain 2023 hasi ziren eta eten ipea idie. Hau Arresiko barnekaldea da, eta 120 metro jartzen jo, baina geroztik pasiotxo batzuk eta eman ez da 200 metro baino gehiago badie linealak. Hartu eta 3 metroko luaki bat, zabaleroa don luaki bat zabaldu zuen metro eta erdiko altueran. Tristea daz, beraie bazekiten hor atxikitutako edifizio zerela. Bai Elortzak 1975 indako indusketatan topatu zituen, hainbat eraikin Arresia atxikituta zerenak, perpendikularki, eta Eliseo Gilek eta Lurmenek egindako eskabazioetan ere bai. Horiek aurretik eraman dituen. Horrekin nahikoa ez, eta lubaki hori oso itxusik gehatzen zanez, entzuena zen lurre kendu eta beste 20 piko metrotan barrena eskabadoragin lurre kendu, haik eta terrenokin batein arte. Hau beste toki bada, Arresiko ate txikie, poterna esate zaio latinez. Hau hartu zuten eta ikuste dituzue 1, 2, 3, 4 trintxera eta 5. bat hemen, 5. bat goien, metro eta pikokok. Hartzen zuten eskabadorea, zabaltzen zuten, guzti hontan, izango die 200 metro karratu, detektorea pasatzen zuen, pi jo ezkio baki bate jozilaz Merkurion estatuia bat atea zuen, saka eso, tira palante, urrengo azea, haik eta harrie jo bitarte. Roka madre, mendin harrie jo bitarte. Leheno esaten izuen etxea, eta ikuste zuen hemen dana harrie dala, eta hemen aldiz lurre daula batipat, ez da oso imagintzea, baina hori edifizio bat da. Eta goien, Aitor nekin anibilita dau, eta topatzen ditugu zeramikaz eta aparte, tesela pilo bat topatzen dira. Tesela dien mosaiko gozatzen dituzten piezak. Berrindu indute, eta horrea. Eta guain emate duten aitzaki ontako zan, eske hori betelana baino etzan, eta betelana eskadorak inin behar den dauz, bestela denbora piloa behar dugu. Beste gauza batzu kuriosoa, hemen bazion desaue bat, erromatar garaikoa, sistema desaue bat, gaur egun porlanazko gauza bat dau, Diputazion Foral de Álava jartzen donekoa, 2024, eta bestea desagertuta dau. Baina hola ustea sobrare itxusi gehatze zan, eta hor du ninduena da, 2 muro eraiki, inungo sentio ipez, ze hor muron arrastoik ez zio leheno, haik eta lurre usteko, ikuste zuek lurre bota due, betela nahiteko, eta guain dana belarra dau, gaur egun jute baldin bezate hori dana berdea dau, eta iruipena ematen do, kale bat dala zea, ate txikia dijona. Osa, netzako turistifikazioa besteik ez da hor arrazoia. Kanpotik etortzean turistak zehoze ikus dezala. Eta hau aldiz da, zea, San Juan monastegi heleno aite dizu eta 13. menden etorri ziela Caballeros de la Orden de Malta dilakok eta San Juan monastegi montatu zuten, hor Arresiko dorre bat aprobetxatu San Juan monastegi egin zuten, eta hor ere 2 metro eta erdiko zuloa egin daik eta harrie jo bitarte, eta eskabazion express esaten da. Hilabetero juten naiz berta, eta hilabetero zulo berrik topatzen jutein da. Behaldiko abiadan. Hau aldiz, leheno esan dizue Cuerpo de Guardia daulekoa, ate nagusi aldamenen, hor ez dakit ze arrazoiakin ere zabaldu zuten da ikuste zuten, hankaz gora nola eman duen, handik 15 unea lurre botazioten gainea eta estali duen. Sobrare estrukturaik ez du ikusi hola gerin usteko eta aurrea. Arrazoia turistifikazioa. Honen aurren ere epaitegitara jo gendun, eta epaileen erantzune guain honetan iaz izan duzan, epaitegita jotzeko Xavier Gorrotxategi doktoren arkeologia da nahi, zea eskatu genion, informe arkeologiko bat eitea hau salatzeko. Eta epaileen erantzune izan zen, guk informe arkeologikoa presentatzen gendula, baina berak suposatzen zola, diputaziok ere bere informe arkeologiko propioa aukiko zola, obrak hasi baino lehen. Eta aldundik sekula santan, ondaren kontra ez egin behar ez donez, ez dola aintzat hartzen guk jarritako salaketea. Eta egoera hortan gare, eta azkenik
beraien lantzea omen da arresie sendotzea. Eta arresie sendotzeko ikustezue, 4 hilara ardi jarritue, baina gainantzeko guzti hor dago bate babestu be, eta izoztek eta euritek eta hoi ardi guzti hori bera datorre. Eta hoi da, Iruña Beleian gaur egun gertatzen nahi dana. Bueno, zuen galderan zera gehatzen naiz. Zarragoatan ere muan zozer egiten ari dira, Momentu honetan ez. Arresitik kanpo egin zuen leheno eskadora batekin Nuñez ikusten zaneko toki hortan, hor eskadora sartu zuen lurra arte eta hor dau gero berrera du ezertik merkatu edanekoa, makelun esate jote latinez. Eta izan zitegen, merkatu bat baino gehiago zuen horrelako hiri batek, eta merkatu baten oinarrik dare. Baina besteik ez du eskabatu. Iruña Beleian egie da 1% ez daula eskabatuta. gehiagoak itzuko dira. Bai, baina problemea da, leheno esaten nun bezala, beste gauzat, 3 proba horietaz gain eskatzen dugu lehen dio erakutsi izkizuet sondeok eta bakio hainbat gauza nun topatu izan dien. Orduan, adibidez autopauzan 32. sondeon, neu 12 urtetu jartze honeko grafito hori. Orduan, 32. sondeo horretan, buelta hartan, beste metro bete eskabatzea genion Ana del Valei. Eta lekukokin, klaro. Eta suposatzen da, horrelako gauza topatu dantokin, aldamenen antzeko gauza oleikela. Uko ite diote. Beraiek bakarrik nahi dute, erromakak, beraiek nire ustez nahi dutena da, hainbat estruktura agerin utzi. Estrukturaren agerin utzita ze lortzen duzu. Turistea sartzen daren belardi bat ikusi partez, zehose ikustea. Eta netzako beste objektiboik ez daukie. Hortarako aurreti eramate dituzte estrato guztik. Eta bertan daun histori guztie galdu indeuze. Zabortegia, aldamenen dau zabortegia. Zabortegi dauzke gutxienekoz 200 metro luze eta 30 metro zabal, baina eskonbrera bat da. Eta bertan behatza sartzezu eta minutu baten topatzaituzu zeramikak, ezurrek, burnik, ikazpilo bat, denetatio. Baina hori kontestuz kanpo eta etxeun kristo dago. Hori da egoerea. Bai? Duela urte batzuk joan nintzen Gorbea mendira, lagun batekin, eta mundua herrian bazegoen kobazulo bat, baina atea, guztiz itxita, burdinezko ate batekin. Eta lagunak esan zidan, agertu ziren prehistoriako animalien margoak, eta bazegoen sekulako auzi epaitegian eta kobazuloa itxita. Orduan izango da interesa farzuen alde. Horren berri ez dauket. Zehoze sonatzei falsifikazio batzuk egon ziela, horrelako zehoze, eta hori lot baino ezin dizut esan ze ez dakit. Nik hemen, honen aurren, nik siniste dut benetazko diela, baina hori nire sinismena da. Haik eta laborategi batea eraman bitarte, ez dago esateik benetazko dien ala ez. Zu sinistezuna eta ni sinistetena etxeako oso ondo da, baina hortik aurrea ez. Eta problemea da, uko ite diotela proba itei. Eta ez du bideik ematen, eta behaie dauzke kustodian. Problemea da, behaieke horrekin zein gote duen ez dakiula. Eta epaitegi bidean ez dago goragoko epaitegi bat Europan. Bai, guain konstituzionalak eman beharko luke bere epaie. Arten ez du eman. Baina gero arazoa konstituzionala iristeko 400.000 euro die. Abogatuk eta prozesu guzti gutxi gora bera koste hori dauke. 400.000 euro lortzea ez da. Horta aurrena konstituzionalak eman beharko luke. Eta ez du eman arten. Niretzako
irtenbidea gehiago dau, leheno esan detenen adidez guai egiten nahi dien txikizioa dela eta 2024en bisita gidatu berezi bat antolatu gendun txikizio horren berri emateko. Baina bisita gidatu berezi horretan gonbidatu genituen eskutitzez euskal eragile kulturalak. Arantzadi, Euskarriko Unibertsitatea, Eusko Ikaskuntza, Euskaltzaindia eta bestelako batzuk. Guaindikan erantzunen zain hau, ez du jaso. Eta gonbidatu genituen ere komunikabide zehanak. Gara, Egunkariet, Diario de Noticias, El Correo, Diario Vasco. Ez da dinora azaldu. Eta horren aurren Ana del Valek Arabar Diputazioko kultura diputatun erantzune izan zen que éramos una cuadrilla de conspiranoicos y negacionistas que pretendían ensuciar el buen nombre de los arqueólogos. Erantzune hori izanik, bale. Arazoi dauk, batetio San Benitoa jartza izue, eta gero komunikabidek ahotsa mozte izue, eta oso zaila da horre egitea. Ze hemen, unibertsitateko ikerlarik eta arantzadi batek eta esku hartu beharko luke, ze gure ondarea da. Eta ez dute hartzen. Ez dute hartzen. Isili dare. Nahi arkeologo batek eta unibertsitatearen klase bate honak esan ziten, galdetu nion, baina hori ze pentsatzeko honetaz. Erantzun izan zen, hori benetaz joitu, gaur euskera ez balioke ez lioka arazoik. Hartaz zergatik nezek ez esaten. Jode, jate diaten tokinik arazoik ez zian nahi. Iba mati delako behi. Oso garbi entzun zian. Eta egin izan du dira herrietan eta mozioak eta horrez. Bere garai ere ontzan, egon ginen ere parlamentun eta alderdi guztiki juntau ginen. PP, PSOE, Podemos, Bildu, PNV. Hernani mozio hori onartu izan. Baina, jaro, zenbat laungiagu. Herri guztita iritsi izateko. Hor arazo bat daukeu ere. Daukeuna daukeu. Eta saiatzen geha, baina... Niretzako misterioa da. Zan Durangoko italdiaketan, zura zaitela bikaina iruditzen zait. Baina, esan duzu. Ez bakarrikan arkeologo espainiarrak, espainolistak edo euskera ez izateko interesa daukatenak, baizik eta gure ingurukoak ere ez dute ikusten. Ez dute ikusi nahi. Ez dute ikusi nahi, baina, nik pentsatu nahi dut zerbaitengatik, zerbaitean oinarrituko direla hori defenditzeko barantzadikoak, edo berria inguruko kazetari batek idatzi zuen ingurukoa. Eta gustatuko litzaidake kontraste hori. Baina eskea. Eta hemen bertan, bestearena, igual, kontraste gehiago izateko, eskata aberasgarriago izateko, ze misterioa da. Zuek eskatzen nahi zatena guztiz logikoa da. Baina itxiten dira. Etxaiak eta baita lagunak ere. Zer dago? Netzako momentu jakin, ez da egite, hori Josetxo ontzea da. Momentu jakin baten aurrea egin zuen batzuk, unibertsitateak nola funtzionatzen duen pixkat badakigu, nik promozio bat behar baldin bat nire epailek, nire lankidek die, eta elkarren artean zalaparta sortzea azkenekoa da, hori unibertsitateak horrela funtzionatzen da. Eta momentu jakin bat, eta sekzion de prehistoria eta Diputazio kultura buruzagi baki uzei lotako tien. Eta horiek aurrea egin zuen oso fuerte, eta gero juntau zen horiek baskolizazion tardiako tienak. Eta juntau zen Euskal Filologian lakarra da buru, eta aurrea egin zuen. Orduan, oso aurrea egin du, inorrek ez die aurrea egin horiei, berretxiz, eta guain atzea egitea oso zaila da. Oso zaila da. Ze, nik ez dut esaten benetazko dienik, baina beraie bai esan dute faltsu diela. Orduan nola iristentzia proba batzuk egitea.
Humiltasun puntu bat behar da, eta oso zaila da. Gauza bat, epaia da epaiak dio 36 pieza dira falso. Bai. Bat benetako da. Eta gero, aipatzen du principio acusatorio. Beste anastatuta dauden el principio acusatorio. Principio acusatorio dio ezin dela zigorrik jarri akusatu ez bada. Juan dik galdetu diot epaile sonatu bati. Osea, bueno, zer da principio acusatorio eta hori da interventak kontuna, baina ze horren arabera pieza pila bat ez diapantzua. Gaina bat esaten du benetakoa da. Hori esaten du epaile. Kasik erantzen. Esan dit zer bialtzeko, sententzia beratzeko, ez da kanastiri, baina zeian. Eta gero beste kontraesan bat dago epailean. Esaten du se hizo con un punzón metálico. Claro, falsifikazioak, ez? Punzón metálico, puntak egiten duzu falsifikazioa, ez dut egiten duten darekin. Orduan, nik esaten ezagutzen munduan punzoi bat, 5 metalik diferente dauzkanak. 26. 26, ez? Osea, kriston kontraesan dago, epailean bakan, ez da? Gero, Tomas Elortata bio junginan, artekoaren gana, esan gaitu, hemen jartzen du, y una pieza es verdadera. Eta Arabako aldundia esaten nahi da, dana faltsua dira. Bueno, zer erantzungo gure alde dagoen arartekoa, hori zela interpretazio kontua. Orduan, gauza dago ja, digainea ez duzen atzik duten egan, bezik eta aurre dute. Azkenekoa izan da... Cesarrena da, lotxarri, ez dakit, eta izuen, Cesarren asuntoa, hori oso kuriosa izan da, Caesar eta Nero jartzen zola, eta grafito horretan, grafito horretan Cesar eta Neron. Baina grafito hori topauta da 1985 Idoia Filloiek topautakoa da. Eta ze kuriosoa, goen dela 2 aste garbitu dutela, 30 urteta gero. Eta kasualidadea manifestazio bat konbukauta gendukenen, eta kasualidadea Eliseo Gil lehendabiziko aldiz kongresu baten hitz egiten donen, 20 urteta gero, lehendabiziko aldin hitz egiten donen, ondoenen beste buelta hori datorre. Niretzako jokuzikine da eta oso ridikulua. Zezuk hartzen baldin badezu epigrafia erromatarra eta grafito hau 5. menden daudatauta, Cesar eta Neron jartzeneko grafito hau 5. mendekoa da, ja latin bulgarren egongo litzeke eta badaukezu epigrafia erromatarra Cesar eta Neron bat baino gehiagotan azaltzen dienak idatzita. Osea, horrek ez du ez esaten. Baina ja esan deu faltsu diela, ertzainan esku utzi deula eta gobierno baskoare guain akusazioa da ere. Ez, hori izan zen eskabazio bat, Idoia Fillok egin zona, ez dakit Arabako ze herritan, ez dauke Iruña Beleiak intzeko, Espejon, baina kontu ez da hor galditzen, osea, ETBek eta horiek eman zuten, Irurmen fue acusada de falsificación. Bai, dana lotu egin du. Ez Lurmen ez, osea, ni sententzia erkatetxean eta dago, la Diputación Foral de Álava contra el Seogi, eta ez Lurmen. Baina, claro... Eliseo Gili eskriban uste zela. Baina, grafito hori topatu duzuna ez da Eliseo Gil, da Idoia Biloik. Bila nola lotu Lurmenekin. Baina, ze hori, Cesar hori, azaldu da, beste grafito batian, zitonen. Eta beste hainbat tokitan. Dago beste falsifikazioak. 17 uste dela gutxienez, 17 inskripzio badala erromatar garaiko Cesar jartzen deneko. Bueno, baina kontu ez da hor bukatzen, ze txostenian, zuka den aipatu ezun, txosten horietan, hor dago bat berazkedena, emakumia berazked ez tegin hori izan, faltsutasunaren alde, baina esaten du, ze Iruña Beleian azaltzen dira Cesar eta Caesar, bilak azaltzen dira. Eta esaten du,
No, César, en aquel tiempo, para entonces, el dictongo AE estaba monotonizado para el siglo I antes de Cristo y es natural que gente del campo y tal y cual escribía César. O sea, beretzako César grafitua está, o sea, César jartzeatik. César hitza ondo dago. Baina bat inportik ez, osea, beren artean ere, zapeak idatzitako txostenak ez dituzte irakurtzen. Bost inporta zaien. Horretik, zen ustez, gauza da, kaka botatzea eta kaka. Bai. Baina sensazioa komunikabide guztitan, komunikabide guzti jarri dute hori faltsu ezala eta azaldu da. Bialdu gendun replika, El Espuruk idatzitako replika horri, esan ez zen batokitan azaltzen zen Cesar Neron eta guzti esplikatuz, ustet garak bakarrik erantzun dola gaizki ez baldin banau, onartu, osea gure replikai bide eman diola. Gainantzeko guztik, isilik. Orduan, kaka alde batea botatzen zu, matxaka ez duzu, eta babesteko aukeraik ez dizu, ematen komunikabideetan. Etzako nahiko surrealista da. Bai. Kafka jaio bezen arte. Horiek eginda, klaratuko balitzake. Eta zenbat kostatzen zian. 30.000 euro. Eta diru publikoa ezin dela gastatu, ikusten ditugunakin. Bueno, baina eske esan genion horregatik baldin bada, crowdfunding esaten horrekin ningo benetan. Interesa ze interesa dauden. Osea, turistifikazioa bakarrik ez. Ez, turistifikazioa esaten dut ez grafito hauen asuntoan, baizik eta guainiten nahi dien obra guztietan hainbat estruktura agerin utzi nahi dituela. Eta netzako arrazoia bilatu behar dio, saiatzegia bilatzen berez, ez dakit. Batzutan igual arrazoik ez dago, eh? 32.000 euro. Eta beraiek esan zuten, gu horreintzen dugu. Hoi badaz horretik esate. Eske hor zerbait dago interesen bat, oso. Nagite, horrela batik baina gauza. Bidea, noizko, osea, hori da, Europara puteko... Europa juna izateko lehendabizi hortio pasarren zare, baina eske gero Europa iristeko diru asko behar da. Orduan ez da... Baina konstituzioko aina egina dago eta noizbait esango duz. Noizbait esango da. Baina konstituzional da bakarrikan, natzen ditu, forma. Konstituzio argumentuak. Bai. Ez da sententzi sartuko. Hemen ez da sententzia sartzen da, zuk esan dezu honetan ez da sartzen. Bakarrikan konstituzioarekin bat datorren bai, epaikitan nola egin da bai. Nola ere dirua jarri behar duzu, eta hori jakin da, osea, arartekoak zer esan du, nik epaitegitan ez, epaitegitan ez daukete inongo esperantzaiz, surrealista dia adibidez, guk epaitegita eraman izan deunen, epaitegitatik jaso izan ditugun erantzunek. Azkeneko erantzun hau, 2008koa, ez dauke pase bat, ez duet tramitea onartu gure denuntzi, Eta esatea, suposatzen dut, bere informe arkeologikoa eukiko dela, suposatzen dut, eta aldundik ez da sekula santan ondaren kontra ingo, beraz ez eta aintzat hartzen, zuk esan dakoa, eske aldundik kontra ezin dago, sententzia horrekin sekula santan, nahiz eta zuhur punta jarritako hain. Baina sententzian esatea, 36 piezas falsas, una verdadera, y 2 están dentro del principio acusatorio. Foru aldundiak esatea, eta gero, hirurehun grafito daude, osea, foru aldundiak esatea, dana faltsua diala. Osea, 200 grafito faltsua diala, hori sententziak esaten ez dunia. Ararteko erakun, da esatea, hemen jartzen du, una verdadera, hori interpretazio kontua da. Baina ikusi, badare grafitok, zea garbitu ditunak... Operituko ez du nik ez dut sinistuko ez konstituzionalia... Ez da nehonek, esate izut, epaitegitako bidea antzue da. Baina, esate izut adibidez, bertako berriztatzaileek garbitu dituzte piezak, grafitok, Iruña Beleiakok, eta bat badau oso famatu edana, Iruña Beleiako mapa. Eiritsi izan hauntza, guaindikan zikin ez ziola. Eta restauratzaileek, Irulegiko esku famatu bezala, bertan garbitu zuten. Eta mapa horretan ikusten da, nik lehen erakutsi dizuetan, meandro hori, eta auzon 3 izen. Eta bat da, Beleia Goiri, ubekin idatzita, por cierto, Beleia Nova eta Beleia ez dakizer. Eta Goiri azaltzek, beste grafito batzutan, hitz hori ere azaltzen da. Horre berretxiko luke berekotasune ere. Baina, ez du aintzat hartzen, eta ez du esaten hori benetazkoa da, nahiz eta behaiek garbitu grafito hori.
Osea, joko horretan gare. Beste eskatu, ez dakit ez naiz akordatzen kongresun izena esan zuen, beak zenolako zirkoa eukizon, zehora azaldu zen, epaitegietan lehen azuintzat esatea, baina adibidez epailen aurren berriztatzaileek deklaratu zuten kaja garbitzen hasi eta bigarren kaja garbitzen daizela, uso bat azaldu zaiela mokon adartxo bat eozona. Eta berri eman ziotela diputazioi, grafito hori topatu zutela eta diputazioen erantzuna izan zela dejar de limpiar. Eta arestio kaja hoien berri ez dau. Hoi epailen aurren esan da daukie, beraiek, eta ez da ez gertatzen. Surrealistea da. Hor, epaiketa, aspaldi izan zen, baina gogoan dut, akusatuak, ezakit Eliseo Gil o besteren batek, onartu zutela piezaren bat edo bai egin zutela broma gisa edo beraien arteko broma moduko bat. Agian, hor, binetan egindako broma horretan oinarrituz generalizatu egin dute guztia, zeren hori ere iruditzen zei gusto txarrekoa, ez? Baina hori izan zen... Zerankarekin aitzea arkeologoak horako... Jolasak eskabazioetan askotan gertatzen, eta hori hola da. Eta eskribano jaunak, zalaparta guztia sortu baino lehen, bertako langilea zen eskribanok, eta bere izena uste alderantziz idatzi, eta tunel de Labaon sartu zen. Bere urte betetzeunen broma bat inez, zeramika posketa baten idatzita. Baina bere ala esan zuen, aharra jotzen nahi nez. Behaldikoa montau zen, eskabazioan, eta, karo, aprobetxatu dute epaitegin, komunikabideetan, esateko, uno, admit, tipok esan zuen, nik hau idatzi indet. Hoi ez da falsifikazio bat. Saiazu gaizkin da daula nahi duzun guztie, baina falsifikazio bat ez da. Ez, baina eskribano gainea fusilazio betikan esan zuen, bueno, nik hau bindet eta orduan patuko ditut, ez da gizet bat, gak esan zuen zenbat patuko zuen, eta patu zuen da teazan juiziotikan. Eta gero zer da, eta falsifikatutako piezei jarri zioten multa izan duzan, 2 euro piezako. Eta lareon eskatz zituen gobierno asko. Bueno, eta gu, Tomasek eta batzuk, esan genio, jake faltzua dian, eta ez duten esatarako balio, eta lehiak esaten dunez, zeak ez publikoak badauka saltzeikan ondare bat bihar espadu, batzuk bakerotzen ditu. Zuten ezetz. Prez geunden hori baino diru gehiago paseko, Baina... Algo baki usai egingo genukena. Goen dute pieza horiek eta eman nuke laboratorio hon batean. Eta trazabilidadea mantenduta pieza hori eta behar den bezala. Gauza batzutako, ezin du, ez da diru ikan, bueno, pues... Baina ulertzen ez dana, faltsue baldin bada ez da ondarea, eta zuei esate izue, hori ezin dila saldu ondare dielako? Ordu nola jatea hori? Baina esan nuke, kolekzionista batez zenbat batuko luke horrezat dudan zera den kalbario bat? Dana eta ez dana. Zenbat batuko luke? Ez dakit, baina... O euskarazko esaldiak, zera sartzen dana, aitaguriaren lehenengo esaldiak, zenbat batuko luke kolekzionista batek? Horiek zeiten nahi dira? Bueno, hori baterak zeiten nahi dian pieza. Eta nundaren. Eta momentu jakin baten faltsutza jota eta zea zabor bezala jota, eta zabortegia jongo die. Lehen dio esate dizu, zabortegie 200 metro baino gehiago badie, luzan. Eta zabal, bideo bat dauke Aitorrek egindakoa, Iruña Beleiako txikizioa dokumentatuz, ia zein genduna, eta han ikustea. Exageratu da. Bai, konkurreta bai. Hauek, proba hauek egitea, Bai. baina hau egiaztatzeko, hiru proba horiekin jakingo genuke, eta hor, gure ezkontan, eskerraiko pilo bat, gehiengoa, esango nuke ez da, hor nola dago hola daskatuta.
Nik ez azute atzunik. Beste norbaitik galdetu behar zaio hori, zergatik ez du aurre egiten. Hori beste norbaitik galdetu beharko zaio. Eta, jode, gure herrien kudeak eta eramate dutena galdetu beharko litzaiek. Zergatik, Ustera hauek zuen eskuetan. Bueno, Hector, baina ez dugu esaten guk nahi deun laborategia eramango deula. Ados jarritako referentzizko laborategi batzuta. Zergatik bukatzen dira. Handa euskate gordeta kajatan ez dakigu. Suposatu nahi dugu gordeta dauzkiela kajatan. Ze beste honek ez da izena eta akordatzen, baina uso horren berri jakin nahi zon, eta urtebete baino gehiago ikusten uso hori erakutsi gabe, eta ez dut uste ikusi donik. Bai. Bai, berez garbitutako hori uste ez dela agertu ja. Hori hortan gara, baina beste batzui inbarko litzaieke galdera zergatik. Garen agian arantzadin da ez. O benetan arantzadin hau jendeare, unibertsitateko jendea azkenean pakete berdinak. Berai, galdetu zergatik. Bai, gau gehiago arantzadiko, baina Ja. zure iritzia zein da, beti daukago imagina adibidez. Bide hortatik ere dago irune ezakoa, ezta? Bueno, iruneikoa. Beraiek ikuskatu zuten, orain dena isilik dago, denbora behar dela, beste izenak zein diran, zuen pronostikoa zein da, hori ere kakaztu egingo dela. A ber, zailego du, Sintomak hor daude. Bai, sintomak hor dara. Sintomak hor dara, hori nabarmena da, baina zailegoa du zea, linea de trazabilidade bat eukidolako horrek. Behaiek atatzuten, aurrena pentsatzuten kasko baten orejerea zala, eta ja restauratzaileek Nafar gobernuko gazitzen den garbitzen konturatu zien zertzan nuen. Hemen, behaiek argumentazio, faltsutasun argumentazio bezala esate zuen, gehienak zeo topauta darela, nel tunel de lavado. Eta ez da egie ere. Ez, beste batzuk topau izan die trazabilidadea ematen zaia, adibidez plater baten idatzita dau nahi, leheno esan deten mapa hoi adibidez berriztatzaileek garbitu daukie zean, baina hoi bota zuen, eta lo del tunel de lavado ere tontakeri bat da. Nere hanrek eskabatzen zuen prailea itzen gazte ginenen, eta geho pieza ateatako zea guztik eramaten genituen albizturrea eta babarruna janez aprobetxatzen duen aste santue aie garbitzeko. Zikine topatzaituzu eta tunel de lavado baten topatzaituzu zergatikan, horiek aprobetxatzen zuten, euri eitezoneko garaie ozea, aterpen jarri eta pieza garbitzeko, eta garbitutako nik uste zuzen jartzen duen, aurretio ez. Irulegiko hortan adibidez, kurioso izan da, kuriosoa, bere esan nahi izango du, Arantzadik kontratatu duen filologoa, alegia hizkuntzaren azterketa egiteko kontratatu du Joakin Gorrotxategi. Dala, honen gezurtatzea defenditu duen apostolu nagusia. Euskal filologo, orduan hor lotura bat bezala, ez? Arantzadi ez da Juan beste baten gana, Juan da Joakin Gorrotxategina. Ez dakit zergatik, Arantzadi lerratuta dago beste zera horrek. Eta hasi ziren euskera zalakoan irulegiko hori hasierantzan helbun, euskerazko testu bat. Denbora pasatu zen, eta jaetzan euskera zen baskonikoa, ez dakit hor zertan nahi dian, edo euskera ez izateko, ez dakit ze izkutaketan, edo hasierako bomba zen, euskerazko testu bat zen. Gero bihurtu zen baskonikoa ez esateko, ez dakit. Euskera ez zala baskonikoa eta hor, nini flipatu nun, ez? Osea, baskonikoa, baskoiak, euskerarekin zer ikusi izango. Eta behasaien topautakoa bardulikoa izango litzake. Eta behasaien topautakoa bardulikoa eta hor topautakoa karistiotikoa. Baina hori herri konplejoa izatea da besteik ez. Ze grekera adibidez, grekera da gardungoa eta akilesena. Eta umek utzi ez dituen hizkuntza bat,
izen berakin nominatzea. Hoi beti hola izan da. Aldiz latinek, bestelako ume batzuk ditunez, beste ume horiek beste izen badauke. Baina umek utzi ez ditunak, zera, nomenklatura nola da, grekera da, grekera zarra edo grekera berrie, baina grekera eta farsie dagoen dela 2000 urtekoa eta gaur egungoa. Euskara beharko luke berdin egoen dela 2000 urtekoa eta gaur egungoa. Euskara zarra, euskara berria esazu gehieneare. Baina, bueno, hoi netzako nire iritziz da herri konplejoa gehiago ez. Gauza, Josetxok esan du, Iruña Beleia ideia bat iteko da mendioso bat. Eta orain arte induzkatu da 100%. Eta hau dana atera da. Baten beldurra da, dena induzkatzen badegu, zer denako da batik. Zer normalena da, erromatar garriko hiriak eta gainean, gaur egun beste hiri batzuk egokea. Iruña bertan, Arribi, eta handakagu, erromatar garaiko eta karistear garaiko herri batzuk, ezer gabe, den induzteko. Librekin, denborakin, da... Pompeia horra izan zen, ez? Bai, eta pantuk da geroztik. Pantuk da ateratzen ari dira. Banoen dakau gure Pompeia txiki bat, denen induzkatzeko, 100% bakarrik dugu, eta ondorioa goz. Baina estali, arkeologiarekin beharrean, dena eraman epaiketara, dena karkastu eta dena gelditu. Eta orain eskabadora sartu, eta ez da arkeologia egiten. Ideia bat egin dezazuen nola funtzionatzen Arabar Diputazioak, Iruña Beleiatik kilometro batea Jundizen, poligono de Jundiz famatu hortan, Margarita herrin, topatu zan guain dela 3 urte herri neolitiko kalkolitikoa, aire libren egindakoa. Euskal Herrin bakarra ezautzen da Urantzin, Nafarroan Los Arkosen. Eta bigarrena hau zan. Topatu zuten hori HT gainetik pasatu barzalako. Orduan legez, eskabazion de urgentzia delako hain bartzuen, eta Iruña Beleia eskabatzen ari dan enpresa berdinak egin zon, eta firmatu zon trena gainetik pasatzeko. Bueno, han I-34 erromatar kaltzada tal kual topatzen zen, eta neolitiko garaiko herri ere bai. Eta azkeneko aldine nintzenen metrota erdiko porlana zen gainean. Inor renteatu da hemen hori topa duanik, Araban? Hortan garen. Eta enpresa berdine da, firmatu zona trena gainetik pasatzeko, eta Iruña Beleia eskabatzen dira. Enpresa pribatu bat, Guarque Excavaciones. Bueno, uste dozen utziak, Vale, eskerrik asko.